intentzioarekin ikatzen egitera. Anitu duanian, Jesus jaio dala, lasterka etorri da, berri ematera. Hurra, hurra, gure olentzero, pipa hotzetan duela eserita dago, tapoiak ere baitu arrautzatxuakin, bihar meriendatzeko boteian duakin, olentzero buru handia, entenimentu jantzia, bandarratxean edan omendu amarrarroko zaria, aiure tripa hundia, tralalalaila, aiure tripa hundia, xarruz ere zetia. Oso ondo, menos mal.